Barkatu, energia zitze egiten ari galako txailak 13 asko urtarrileko fakturak eta jasotzen arituko dira, badirudi kolpe bat ere jasoko dugula, argindarraren prezio uneko 30 azizelako urtarrilean, zenbatean dago gaur irati? Gaurko egunean 130,88 euroan dago megabat ordua, duela hilabete bateko prezioarekin alderatuz gero, 10 euro gehiago dira, baina duela urtebetekoarekin alderatuz gero, 108 egin du gora. Orduan, 2024ko otsailean, 62 euroren bueltan baitzegoen, megabat ordua. Leire Astigarraga Goienerreko kidea da, Leire, egunon? Aupa, egunon. Aizu, urtarrileko igoera konkretu hori, kolpe hori zergatik jaso genuen? Bai, faktore desberdina sartzen diala prezio honen igoeran, eta bat da urtero igoten dela garai honetan prezioa. Egisa da ez dela aurrekurtean igoera txikinagoa izan zela, baina urtero bai eskarixa handitzeakin batera, da prezioak geizteak eskarixa handitzeak normalian, kalefazioa eta jartzen ditugulako, eta beraz prezioaren igoera bat egoten dela ia urtero. Beste alde batetik eta urten garrantzitsuena izan da gazaren prezioa igo dela nabarmen aurten, bereziki bai Ukraina eta Rusiaren arteko gatazka geopolitikoan hainbat tentsio handitza bat egon dalako, ez? Eta honek ekarri daula presio handitzea, eta beste alde batetik be bai Europa mailan bai Norvegian dau Europa konektaien dauen gas hornidura edo gas konexioa ondixena, eta horregon dela arazo teknikoak, eta honek ekarri dau gaz gutxu ekarte Europara, eta beraz gazaren prezioak igotia. Eta honek ondorio zuzen auki dau merkatuko prezioa. Badakigu energiaren gaineko beza gainera uneko 21 ere urtarrilean berreskuratu dela, horrek nola baiteko eraginik badauka, Leire? Bai, nik uste dut, gisa esan, jentiak geixen nabarmenduko dauen igoera hau izango dela, ez? Azkenian merkatuko prezioa bera zuzenean askotan ez da gure faktura trasladatzen, askotan kontratu fijoak edo daukiten dauelako jentiak, baina bai beza eta energiaren gaineko zerga berezia bisak igo diala euran berezko balioetara, oda beza uneko 21 eta zerga berezia uneko 5,11, eta honek bai impactu zuzena dakola faktura, beraz igoera nabarmenena hau izango dela fakturan. Adin zuten ere ginen da batez ere guri urtarrileko kolpe horrek beldurra sortzen dugu datozen hilabetetan, beldurra dokezka, datozen hilabetetan zegertatuko den, eta zuk esaten zen egun, ezta, erreserbak Europan nola erdira jeitsi diren horrengatik, tendentzia zein izan daiteke datozen hilabetetakoa, ez dauka zertan igoera hori modu progresiboan eman behar? Ez hori da, tendentzia espero da eta urtero izaten dana, bai azkenian temperaturak epeltziakin batera eskarixa jaizten dela eta honek prezioan jaitxera batek karriko dauela, egisa da hori ez, munduko egoera geopolitikoa nahiko tensionauta dauela eta beraz ezin jala jakin ziur, baina bai beruzko tendentzia batekiko dauela, eta gero bai ikusi du bai Estatu Batuak eta Rusian arteko atzoko elkarrizketan ondorioz, ja gazaren merkatua beruzko tendentzia bat hartu dauela, beraz, ia ziur prezioak pixka jaitxiko dela bai. Niri atzoko adriako batek Leire galdetzen zidan. Ia, baina bake proposamenik baldin badako ezkara letra txikian sartuko, baina berriz ere Rusiako gaza merkatuan lehengo ezagarri paretsuekin sartuko baliteke gerra aurreko egonkortasun horretara bueltatzea, ze grafikoan ikusten ari ginen, 2022 gerra giro hori gaiztotzen hasi zen arte oso egonkorra zela, ez da, etzegoela ehalako gora berarik. Lankideok bereskuratzerik badaukagun grafiko hori, irakurketa bizkor bat egiteko, horri ikusten delako 2022 badela inflexio puntu bat, horri ikusten dugu, hor ez da, begira, erdigunean dauzkagun hori, 2022tik aurrera egondako puntuak, baina ikusten dugu ordutik ere, eta hau da, 2024ko jardura, 2023koarekin batera, erabateko gorabera hori badagoen. Bai. Ezin ziurtasunez ezin jot esan, baina nik uste dut lehengo egoerara bueltatzea nahiko saia dela, bai merkatuak berak hartu hauelako egoera oso irregularra eta ez egonkorra, eta gaur egun merkatu elektrikoa bentsat bai erregulazioari begira gabezia asko ikusten diala eta hone beraginakakola merkatuan gora bera guzti honetan. Ez dela soilik gaza, baizik eta merkatua bere egoeria saia dela edo ez dagoela bere egoera honenia zenik. Leire Astigarraga, eskerrik asko besarkada bat. Bai, berdin.